Miguel Altunak asko lagundu zidan nire enpresa sortzerakoan. Guk eskenien enpresia sortzeko idea basaukon, zehitzen egin nuen, baina lehenengo paso horrek emoten urraz bat programia oso interesgarria izan guretzat. Nozio asko dare, beste ikuspuntu bat emototzu, esperientzien jentia dago, orduan asko lagundu asko. Izan da, lehenengo urte hortan, Miguel Altunen laguntza oso eskertzeko izan zen. Nik animauko naban, Miguel Altunati pasatzia, zatik niri eta nire bezalako beste batzui be, laguntza handixa ematen dabe eta bultzaka da beste handi bat norbera azterakoan, ez? Eta horre aparte, beran instalakuntzak, beran know-howa, jakitzia, beti eskintzen dutzu, orduan galtzeko ez dago ezer.